Zeraingo mehatzegunetik abiatuko gara gaur. Historiaz gainezka dagoen leku honek herriaren iragana markatu du eta orain kultur eta turismo gune bihurtu da. Ondoren, Gipuzkoako mendiko larren irekiera ofiziala izango dugu albiste. Migrazioa errealitate bat da mundu osoan, baita Euskadin ere. Gure lehen sektoreak atzerriko gazte asko erakartzen ditu, eta gaur egun gazte hoiek gure lehen sektorearen parte dira. Errezilen amaituko dugu, ikuskizun zoragarri bezain iragankor bat begiesteko aukera izango dugu. Paisaia ederragotzen duten sagarrondoen loraldia. Aizpeako mehatzegunea bisitatu dugu. Zerainen dago, Burdin mendi esaten zaionaren azpian, herrigunetik urrun. Gaur lainoa da jaunda jabe, baina horrek ez die edertasunak entzen inguruei. Baserrietatik hurbil, basoek eta larreek eremu bera partekatzen dute. Aizpeako mehatzegunean gaude, Aizkorri Aratz Parke Naturalean dago kokatuta, 2008 geroztik monumento multza izendatu zuten, eta Pirinotako burdin ibilbidearen parte da. Burdinaren mendi izenez ezagutzen da, eta 150 hektarea ditu. Mehatzegun honen historia luzea da, erdia erotik geroztiegakoa, 20. mende erdialdera arte, iraun eta bilakaera itzela izan du, denbora luze horretan zehar, hasiera bertan etortzezianak inguruko bizilagunak zian, beraien beharretarako, beharra zutenean etortzeziranean Burniaren bila, esan genezake. Garai garrantzitsu bat izan zen guda garaian, batez ere Karlistan, bai lehen eta bigarren gerra Karlistan, soldaduak etorri zian ona, baina Berunaren bila, eta gero ondoren 19. mendera salto egin da, orduan atzerritar konpainiak iritsi zian. Aizpeako meategiaren urterik onenak 19. mendean izan ziren, siderita ustiatzeko teknika profesionalizatu zenean. Gehien bat Ingalaterratik eta Alemaniatik etorritako konpainiek aro berri bat ekarri zioten Aizpeari. Lur gorriskaun nagusi den eremu osoan lurrazpiko minerala ustiatzen hasi ziren eta burdinak iskaltzeko 3 labe hauek eraiki zituzten. 19. mende bukaeran atzerritar kapitala zuten konpainiak iritsi zian eta bilakaera izugarria izan zuen inguru honek, beraiek ekarri bai zituzten puntako teknologia, modu sistematiko batean hasi zian lanean, organizatu zuten inguru guztia eta bai ikusi izazkegu gaur egun hemen, airetiko kablea, plano inklinatua, kiskaltze labeak, mehatze trenak, sorta dakagu hori dana ikusi ahal izateko, hobeto ulertzeko historia, eta esan genezake bere aztarna gordetzen duen, garai hortako aztarna gordetzen duen mehatzegune bat dela. Aizpea meategia bisitatzeko, lehenik interpretazio zentrora jo beharra dago. Ingalaterrako konpainia batek eraikia 19. mendearen amaieran, bulegoak eta ingeniarien ostatugelak barne hartzen zituen. Goiko solairuan, areto nagusi batean, hitzaldiak eta bideo emanaldiak antolatzen dira. Beheko solairuan, mehatzegunearen lagin grafiko bat eta laborde enpresariaren bilduma bat ikus daitezke. Bilduman, burdinaz egindako hainbat erreminta azaltzen dira. Eraikin hau, ingeles etxea da, Aizpita izenez ezagutzen duguna, 1902. urtean ingelesek eraiki zuten, beraien etxe bizitza moduan, administrazio lanak eramaten zen hemen eta ingeniaruek beraien tokiamen zuten lan egiteko. Gaur egun interpretazio zentrua da, eta bertan ikusi dezakezute, bilduma bat dugu, Burniarekin zer eraiki zezakeen, jendeak ikusi dezan, laborde enpresarioak, berak egin zuen bere bilduma pertsonal bat dugu, hemen erakusgai.
Sideritaren ustiapena industrializatu zenean, labe handi hauek eraiki ziren eta menditik burdina ateratzen hasi ziren. Meategian bisita daitekeen galeria bakarra erakutsi digu Aloinak. 200 galeriak baino gehiagok zulatzen dituzte burdin mendiaren erraiak. Lanaldiak luzeak ziren, egunean 10 ordu eta astean 6 egun. Mehatzegune guztian zehar, 200 galeriatik gora daudela badakigu, eta, hau horitako bada, hemendik ateratzen zuten minerala, lehen esan bezala siderita gehiengoa, kanpora ateratzen zuten ondoren labeetan bere tratamentua eman alizateko. 1927 urte inguruan alemaniarrak etorri zian onera, eta beraien lantxoak ere egin zituzten lan asko horitako bat, hemen ikusi ezakegun bezala, bunker moduko almazen txiki hau da, hemen lehergailuak gordetzen zituzten, horregatik bereziki galeria honek polvorin galeria izena dauka. Ateratako minerala, artean landugabea, kiskaltze-labeen ondoan biltegiratzen zen. Mineralak 3 labeetara usten ziren 800 gradu zentigraduan. Bagonetak eta trenak erabiliz, burdina galerietatik labeetara ekartzen zuten. Mehatzegune guztian zehar ustiatzen zuten minerala ona ekartzen zuten. Nola? Barrutiko mehatze trenaren bidez. Bai ingelesek eta ondoren alemaniarrek trenak ekarri zituzten, ingelesena lurrunezkoa, alemaniarrena diesela, eta trena ingelesena goitik zijon, ondoren plano inklinatuaren bidez bera jiste zuten, baina alemaniarrenak almazenarekin jarraian eraiki zuten. Hemen ikusten zuten trenbide hau, gutxi gora bera 2 kilometroko luzenarekin, bagoiak beteta zituenean, ona ekartzen zuten. Mehatzegune honetan gehiengoa dago minerala, siderita izenez ezagutzen dugu. Sideritak daukana da 125% purutasuna, 125% burdina, gainontzekoa karbonatoa. Erdon, kiskaltze labe hauek karbonato hori kiskaldu egite zuten, alegia, baliorik etzakana desagertu arazten zuten, eta labeetan 800 graduetara funtzionatzen zuela, kiskaldu ondoren ateratzen zuten mineralak 180% purutasuna zakan. Horrekin egite zutena zen tamainaz, volumena jetxi, eta aldi berean garraioko kostua ere jesten laguntzen zuen horrek. Hemen ikusten ditugun labe hauek, arlagaintzezkoak dira. Beraiek guratzen dituzten, kable hauen funtzioa zen, beroarekin zabaldu egite zianez, beraien forma galdu etzezaten, struktura erori etzadin, eusteko funtzioa zuten, eutxe egite zioten strukturari. Behin mineralak iskalita eta siderita hutsa lortuta, biltegira eramaten zen. Prozesu hau ere, bagonetak erabiliz egiten zen. Esan behar dugu 200 graduta ateratzen zala minerala, eta bagoneta bultzatu zekartzen zuten honea, hau dugu biltegi bat, eta hemen ezker edo eskubi bagoia giratuz, botatzen zuten hemen egontzen din minerala. Bai, saiatzen ziala modu uniforme batean betetzen. Aizpeako meategiak erabili zituen azken enpresaria Patrizio Etxeberria izan zen, eta 2 labetan kaputxa hoiek instalatu zituen. Ingelesek eta alemanek ez zuten kaputxarik erabiltzen. Hoietako bat goiko egitura hori gabe ikus dezakegu. Siderita bagoi batzuetara usten zuten, gero airetik eramanda inguruko herrietara iristen zen, eta handik itsasontzietara eramaten zuten esportatzeko. Trenetara iristen ziren kableak 4 kilometro luze ziren, eta handik Pasaiako portura garraiatzen zuten. Egitura honetan, Bizkaiko labe garaien zigilua ikus daiteke. Minerala kiskaldu ondoren, beraien azken pausoa, minerala
mehatzegunetik kanpora ateratzea zen, eta horretarako airetiko kable sistema erabili zuten bai ingelesek eta bai alemaniarrek, modu ezberdinetara ingelesek mutilara eramaten bai zuten 2 kilometroko distantzian dagoena, handik Ormaiztegira mehatze trenean eramateko. Alemaniarrek, ordea, zuzenean Ormaiztegira eramaten zuten 4 kilometro eta erdiko distantzian, desnibel topografikoa salbatuz, eta behin Ormaiztegin zegoenen minerala norteko trenean sartu eta pasea eramaten zutenan barkun Europako enpresa siderurgietara iritsi ahal izateko. Edozein tokitara, iristen gehien agia Eskozia zala erostun handiena. Urtero 7.000 bisitari baino gehiago etortzen dira Aizpeako meategigunea ikustera, Zerainen. Gero eta jende gehiagok ezagutu nahi du 1000 urteko eremu hau. Ikustaldiaren ibilbidea oso ondo antolatuta dago. Zerain herria eta inguruak aitzakia ezin hobea dira historiaz, kulturaz eta tradizioez gozatzeko. Apirilaren 27an igandea Gipuzkoako Larreak ofizialki ireki ziren Berastegiko Gorosmendin. Foru Aldundiak Berastegiko udalarekin lankidetzan, ekitaldi berezi bat antolatu zuen lurralde osoko abeltzaintza estentxiboaren garrantzia azpimarratzeko. Beraz, ekitaldi instituzional eta herrikoi batean, Larreak simbolikoki irekita geratu ziren. Balio handiko paisaia zinguraturik ganadua mendira igotzeko festa ospatu zuten abeltzainek. Mendian aske dabilen ganaduak ekarpen asko egiten dizkie herritarrei, oro har, elikagai onak, animalien ongizatea eta paisaiaren kontserbazioa balio hoietako batzuk dira. Gizartea aldatzen ari da eta migrazio fluxuak ohikoak eta arruntak dira. Gure herriko lehen sektorea ez da salbuespena. Euskal nekazaritza eta abeltzaintza gaztetzeko eta aberasteko aukera ona da. Gamizeko Ergoien auzoan Nerea Irazabalek eta Julia Razumobak hartu gaituzte Lurramak bio ustiategian. 6 hektarea dira fruta arbolak, fruitu lehorrak eta barazkiak ekoizteko. Kanpoan eta estalpean baratzeak dituzte 4.500 metro kuadro guztira. Lurramak Bio es un proyecto... Lurramak Bio proiektua nahiko ambiziotsua da. Eta bi neskak hartzen dugu parte. Koñatak eta biok. Nire senarraren bidez hasi ginen. Berak urte asko baitaramatza nekazaritza ekologikoan. Hark lagundu digu, lehen pausoak ematen, eta proiektua aurrera ateratzen. Abrir este proyecto. Julia Lituaniakoa da eta 20 urte daramatza Euskadin bizitzen. Halere, ez du bere jatorria ahaztu eta maiz bidaiatzen du bere herrialdera. Bizitzaren erdia hemen daramat, baina sorterriak asko tiratzen du. Gainera aita amak han bizi dira. Eta joan beharra daukat haiek ikustera. Urtean behin joaten naiz. Baina orain 2 haur ditut eta gutxiago joaten naiz. Batzuetan nahiek etortzen dira. Lurramaken ekoizten den guztia kontzeptuz ekologikoa da. Proiektu honetan parte hartzen dugun guztiok oso kontzeptu argia daukagu elikadurari buruz. Jaten dugunak gara. Beraz, osasuna, jendea eta ingurumena zaindu nahi ditugu. Azitokiari garrantzi handia ematen diote, zirkulua itxi nahi dut eta ekoizpenetik hasita merkaturatzeraino. Ikusten duzun guztia guk geuk ere indugu. Haziak ere gureak dira. Ziklo osoa egiten dugu. Landarea gurea da. Landu egiten dugu,
Hazia ateratzen dugu eta horrela zirkulua itxi egiten dugu. Círculo está cerrado. Juliak bidaiak aprobetxatzen ditu landare barietateak ekartzeko eta Lituaniako ozpinetako tipikoak egiteko. Bueno, he traído algunas Senideen errezeta batzuk ekarri ditut. Esaterako ozpinetako luzokerrak egiten ditugu. Baina ez hemengoak bezalakoak ozpinez onduak. Guk hainbat espezia gehitzen ditugu. Gezaminak dira, desberdinak. Jendeari asko gustatzen zaizkio, eta horien esperoan daude. Iaz adibidez luzoker gutxi atera ziren, eta ez genuen kontserbarik egin. Luzokerrez galdezka etortzen zen jendea. Bi emakumeek fruta eta barazki mota ugari ekoizten dituzte. Baina hortik harago, lurramak lurrarekin bat egiteko leku bat izatea nahi dute. Landari usaintsuen artetik paseatzeko eta produktu onak, osasungarriak eta ekologikoak erosteko leku bat. Euskadin integratuta eta bere sorlekua zahaztu gabe, Juliak gure nekazaritzaren errelebua bultzatzen du. Gatikako Zerkutza auzoan, Baionako 3 gazte barazki eta fruta ustiategi honetan hasi dira lanean. Hilabete gutxi batzuk daramatzate lekua prestatzen eta uztailean aurre ikusita daukate ekoizten hastea. Bizkaiko Foru Aldundiko lur bankuari esker eskuratu ahal izan dituzte lurroiek, alokairu oso baxuan lagatzen baititu. Lorraren laguntza teknikoa ere badute proiektu interesgarri hau aurrera ateratzeko. Ekoizpena zuzenean merkaturatuko dute azoketan, jatetxeetan eta bereziki Adelik eta Antuanek zabalduko duten jatetxean. Soy Adeli, soy sommelier. Adeli nauzue, somelierra naiz, eta hau nire mutil lagun Antuan duzue, sukeldaria da. Frantzian lan egiten genuen, Michelin izar batean. Eta hemen gaude Antuani laguntzeko lurra lantzen. Gure proiektuaren oinarria, haren produktua erostea, eta gure jatetxean lantzea eta eraldatzea delako. Lokala Bilbotik hurbil bilatzen ari gara. Cerca de Bilbo. La idea de la... Jatetxe gastronomiko bat egitea da gure asmoa. Michelin izardun jatetxe baten teknikak erabiliz. Produktu pitin bat garestiekin. Zirkuitu laburretan aurkitzen zailak. Eta jatetxean mundu guztiari eskaini prezio honean. Por todo el mundo. Jatetxeak proiektuaren izen bera izango du, Txanda. 6.600 metro kuadro hauetan, ohiko produktuak ez ezik, zirkuitu laburretan hain ohikoak ez diren produktuak ere eskainiko dituzte. El terreno estaba en desuso. Lurra 3 urte egonda erabili gabe. Beraz, egundoko sasiak zeuden, eta garbitu behar izan genituen. Berotegiei plastikoak kendu diegu. Hau osorik desmuntatu dugu behar bezala berriro muntatzeko. Ondo etorri zaigu gauza hauek guztiak muntaturik egotea. Gainera, lurrek ziurtagiri ekologikoa dute. Beraz, hori guretzat zorte handia izan da. Suerte para nosotros. Txandan hazitegia funtsezkoa izango da, bertan lanean has daitezke arazorik gabe. Por ejemplo, esta. Adibidez, Nemesia deritzon honek banila zaporea du. Ia urte osoa ateratzen du lorea, eta oso interesgarria da hainbat arrazoiengatik. Polinizatzeko eta banila zapore hori emateko oso ona da, eta inguru honetan ez dago. No se encuentran aquí. Ona hemen arrotxa usain eta zaporea dituen geranio bat. Rosa. Otro que honek sagar zaporea du. Manzana. Otro que sabe hasta... Beste honek Coca-Cola zaporea. Que sabe a Coca-Cola. Landareetan nekez topatzen duzun zapore bat. Beraz, interesgarriak dira hemengoei eta ostalaritzari eskaintzeko. Beste landare interesgarri bat, gaztalandarea esaten diogun hau da. Ostoek benetan gazta zapore handia dute. Camembert zaporea. Landareetan nekez topatzen den zerbait da. Urpoltxa honi esker, berotegiak eta fruta arbolak tantaka ureztatuko dituzte.
Lehen fruta arbolak dagoeneko landatzen hasi dira. Gaur adibidez, 2 aronia landatzen ari dira. Ahora estamos plantando una melancolía. Orain aronia bat landatzen ari gara. Kanadako zuhaitz bat da. Hemen ez da oso ezaguna. Baina ondo egokitzen da latitude hauetara. Lore asko ematen duen zuhaitz bat da. Intsektu polinizatzaileak erakartzen ditu. Eta hori oso interesgarria da. Abi itxurako fruitu batzuk ematen ditu. Gordin zein sukaldatuta jan daitezkeenak. Mermeladak egiteko oso onak dira. 60 bat fruta arbola landatuko ditugu udaberrian. Batez ere zitrikoak, ezoiko barietate batzuekin batera. Kabiar zitrikoa, Japoniako limoiondo gutxi ezagunak, berotegietan denetik jarriko dugu. Tokiko barietateak, adibidez, Aretxabaletako tomate arroxa edota Gernikako piperra. También variedades un poco más raras e interesantes. Ziurtagiri guztiak jaso dituzte eta txandaren ekoizpen osoa era ekologikoan izango da. Yo creo que es muy importante. Garrantzitsua da lurra zaintzea. Pestizidak neurri handiz erabiltzea. Gure produktuei balio erantsi bat ere gehitzen diegu, ekologikoak direlako. Bizkaian azalera txikiko ekoizle ekologiko gutxi daude. Beraz, alor honetan posizionatzea interesgarria da. Txanda proiektuan izerdia eta ilusioa inbertitu dituzte. Bueno, Txanda es un proyecto. Txanda proiektua, hiruron arteko proiektua da. Ilusio eta gogo handia jarri dugu proiektu honetan. 6 hilabete daramatzagu lanean jotake. Itxaropentsu gaude eta espero dugu jendea gure produktuekin harrituta uztea eta aurrera egitea. Gaur, Euskadiko lehen sektoriari odolberria ekarri dioten Euskaditik kanpoko 2 adibide ezagutu ditugu. Gure nekazaritza eta abeltzaintza gaztetzen biziki laguntzen dute. Errezilgo udalerria zuriz eta arroxaz margotzen hasi da, bertako sagarrondo ugariek udaberriro eskaintzen diguten ikuskizun ederrean. Ibarbi edo Errezil sagarra da Urola erdiko udalerri txiki honen ikurra, Ernio mendiaren magalean. Paisaia zoragarria da eta orain loraldiarekin are zoragarriagoa, loraldiaren goieneko unea oraindik heldu ez bada ere. 3 aste eskas irauten duen une galkorra da. Errezilen gaude, loraldiko fetxak dira, baina aurten egualdi pixkat freskok eta ebi asko indulako eta loraldi atzeatzen bezala da, baina ni uste guaina idien egualdi hona hauekin da, belixe etorriko ala loraldi, eta arbolak zuri-zuri jarriko hiela, zetik aurten gaina saharrurti espero dugu, lehenko urtien etzen saharrurti izen. Aurrena asoziazio bat egin duen, elkarte bat egin duen Errezil saharrarena, zetik ikuste egin duen Errezil saharrai bultzada bat eman berrak ekandula, eta hortikan, 8 kiden artian, seginan lan batzuk egiten, pixka saharra pixka geixo ezautzea ematea eta abar, eta hauen kooperatiba bat sortuta dakau, eta hortikan, batetikan produktu gehiago Errezil saharrakin, zumua, sagardultzia, mermelada eta sagarpure eitxau, danak Errezil sagar baridadiekin, beste baridadei nahastu gabe. 3 kilometro terdiko ibilbide eroso eta erraz batean, Errezil herriaren eta bertako sagarraren historia ezagutu daiteke. Hemen markatzeu ibilbidean nun astean eta nun bukatzean, eta geho birian panel batzu daude, eta panel bakoitzak jartzetu herriko festa noiz dian, sagarrai buruzko informazioa jartzeu baita ere, geho zelatun da Ernioko lehengo historien batzuk eta ere jartzeitu, eta geho do oso ibilbide polita da, ordu bete bat ingurukua, umeekin etorri leike, eta ibilbide hori dago, sasti jatikan pasatzea, ingurun ezkerreskubi, sasti dare, eta sasti ikusiz, egualdi honekin oso ibilbide polita da. Hainbat lursailetan, ekoizleek abaraskak jartzen dituzte, erleek loraldian polinizatzen lagun dezaten.
hau landaketa hau 2018 nintzen, eta enano tamainako arbolak dira, eta hau ikusi da, beste arbola handio paino lentxo loratu dela, nik ustea nola zuri-zuri jarri dian, eta geho han sakonian ikustea noladaren erle kaja batzuk, eta erlek ekartzetue ponelizazioan launtzeko, saharrak, loriak, geho frutu hobeto hartzeko. Hemen sagarrondoak landatzeko sistema tradizionala txertaka frankoa da. Ibilbidearen hasieran, Iñakik horren ezaugarriak azaldu dizkigu. Bai, hemen garen sasti hontan franko neurriko arbolak dira, ikuste zuen bezala ikierri altuk dira, eta, geho hau edakena da, beak saharra ematen landatzean etikan, igual 10-12 urtea hasteia. Enkanbio txikik lehenua hasteia. Eta geho hau edakena, ikuste zuen bezala ze altura daken, eskaila luzekin ibili bezu biltzen, eta eta motxak adibidez, eskaila txiki-txikikin, azkarro biltzezu eta eskuera hogeatzeia. Lehen esan duen bezala, aurten loraldi behandu dator, baina, egualdi on hauekin da, aurreatzen, eta hemen ikusten bezala, nola idian, hau ja zabalduta do, hau zabaltzea diguazte, begilorek, eta hau gutxi gora bera pare bat aste, 3 bat aste hola zehatzeu, irauteu loraldik, eta geho hortikan, ondo loratzeana eta ponelizatzeana, hortikan alia sortzea eta hortikan etortzea geho zaharra. Garrantzitsua da neguan zuhaitza hotz egotea lozorrotu dadin, eta hala udaberrian kementsuago ernatu dadin. Negun saharrak ez baldin badu bere hotz bat eukitzen, bere ordu batzuk hotzanak, emateunez ez du arbolak nahiko deskansatzen, eta geho ez du ondo deskansatzen, geho bere frutu emateko indar gutxio daka, eta azkeneko urtetan negu gutxio iteu, hotz gutxio iteu, eta hoi pixkat oztopo bezala ikuste dugu produzio on bat izeteko. Aurten saharrurtia tokatzea, lehen gortien etzan izen, orduan, saharrurtia tokatzean nian, saharrak izugarri emateu, eta geho arboliak paliza ondixamarra hartzeu, eta urrungo urtien oso gutxi ematede. Toi bati bat errezil saharrak asko du, 2 urtetik behin emateko hoi. Gaur egun beste bi sistema erabiltzen dira sagarrondoen mekanizazioa eta sagar bilketa errazteko, altuera baxuagoan egiteko eskailerak erabili beharrik gabe. Normalian landaketa berri egiteitunak, jendiak terrenuak ezpadio galarazten behintzat, terreno lauak eta baldin maia enanua aldatze de, eta saharrak ematen lehenua hasteia, eta geho altura batetik gora ez dia azten, eta geho laneako mekanizableok dia, eta ez dakizu hain altura eta gio berri saharra biltzeko, produzioa azkarro da, eta beste askoz errestasun handiok emateitu daneako, frankoekin konparauta. Eta geho bestia do erdikua, horri normalian estaka bat oze eusteko laundu inbertzete zaio, txikik alambrian jartzeien bezala, erdiku eire zoze estaka bat jarri inbertzete zaio, eta horiek pixkat erditamainako godia. Landatzeko eta ureztatzeko sistema berriak espazio berean daude eta emaitzak hobetzen dituzte. Azken bolaran udaraketara pixka lehor nola iteitun, regadioa eukiezko beti beste laguntza bat bezala. Lehorti etortzean nian, regadio ematen maiozu, hartara frutak gaio irazteu, eta udan nahikoa baldin maka, beste zea bat, produzioa mejoratzeko, eta handiua izeteko beste zea bat. Hemen errezilean, Ibarbi Saharra deitu izen diue beti gura sok eta aurreko gehala deituko ziuen, baina errezildi kanpoa Ibarbi Saharra esan da jende gutxik ezautzeu. Eta orduan, errezildi kanpoa Euskal Herrin barne errezil Saharra hotxetxe zaio. Errezilean Ibarbi Saharra hotxetxe zaio bezala, baina azkenien gauza beha da. Errezilgo sagarronduen loraldiak oraindik ez du une gorena erdietxi. Zuriz eta arroxaz margoturiko paisaia zoragarri batez gozatzeko aukera dugu beraz, lipar batez bada ere.